Zeramatasunak asko eskaintzen dit. Orduan elikatu egiten nau, eta da ez da geldi, claro, gorputzak kriston aldaketa egiten du, baina gorpuztu nola egin dugun hori, Ebak esaten zuen, ez? Izan da sukaldatu poliki ez dakit zer, bazegoen, eta dago bizirik, eta bizi da barruan. Orduan nire aldaketekin eta etorri da, eta modu organikoan ailegatu da. Todo nace de una investigación, de una búsqueda que estuvimos haciendo sobre el uso del cuerpo en determinados momentos, en determinadas religiones. Para eso estuvimos haciendo varios encuentros con distintas personas, porque yo siempre tuve muy claro que yo quería una transmisión directa, que me pueden enseñar, cómo lo aprendemos, cómo nos lo transmiten, cómo lo aprendemos en nuestro cuerpo y cómo lo empezamos a transformar. Material horiek ailegatzen direnean, ailegatzen dira, bueno, igual dago hor pentsatzen dugu zer interesatzen zaigun horretaz, eta hasten gara praktikatzen. Eta gero errepikatzearen poderioz eraldatu egiten dira. Creo que Garazi tuvo mucho tiempo de ir probando, de ir jugando, de ir buscándolo desde su propio cuerpo, de ir transformándolo de una manera natural, ¿no? De ir dándole un lenguaje más contemporáneo, por decirlo de una manera. Indarra eta garra, osea, imaginatzen dut guztiok daukagula barruan, ez? Eta nik uste dut, adibidez, honekin, eta material hauek hori atera dutela barrutik. Eta bai, amatasunak ere ematen du hori, igual nire bizitzako momentuak ere hori eskatzen dit.